Venga, prest? Bai. Prest gaude? Oier, mesetxorak egin gabe? Fiskal mantxoa. A ber, txoin, emozionatu gabe. Trompeta hori? Bigarren markoa. Hogei minutu, egiten ez dute kontrola, eta toko ez da. Bati batera, How many roads must a man walk down before eta gero sarrera. Gaztutik jartzen dira eta urbieta eta aurrera. Eta gero sartu. Bai, lori ginen eta hori xariak, eta gero sarrera.